Pues la siguiente persona que va a intervenir es Íñigo Ruiz Arzayus, es compañero también del Departamento de Estudios Clásicos, del área de Filología Latina, y en la charla que va a impartir ahora, pues va a aunar también la filología, como aparece en el título, con el alpinismo y con la literatura. El nombre, bueno, la charla va a ser en euskera, los que queráis traducción simultánea la van a hacer dos alumnos de la facultad, la van a hacer Joanes Jauregui y Maitane Zárate, y bueno, pues que aunque cojáis los auriculares es suficiente. La charla de Íñigo, Mendizaletasuna, literatura eta filología, Petrarca eta Mon. Bueno, Bantuxeko igoera, familiares 4441. Bien, pues le doy la palabra a Íñigo, mil esker. Bueno, eskarrik asko, zera hau antolatu tenei, hemen parte hartzeko gonbidatzeagatik. Egingo dudana zera da, beste arrazoi askoren artean, 20 minutu besterik ez dugulako, egingo dudana, ze izango da, Idoiak aipatu duen testua aurkeztu, eta saiatu azaltzen zer den, eta beti ere kontuan izan da, mendizaletasunaren inguruan gabiltzala jardunaldi hauetan, eta beraz esantan bezala hori aurkeztu eta ikusi zein alderdi dauden hor nola edo ala inplikatuta honekin zer ikusi izan zaketenak, ezta? Bueno. Banatu dizuedana zera da, erderazko itzulpena da, ez dizuet banatu, euskarazkoa beste arrazoi batzuen artean ez delako nirea, argitaratu zen alegia horrekin batera, ez delako nirea beraz ez dakit noraino izango nukeen eskubide hortarako. Testua da gutun bat, karta bat, Petrarkak idazten diona, itxura guztien arabera, bere lagun bati. Hemen duzue, hau eta beste hau dira Petrarkaren bi irudi fidagarrienak ditugunak, bera hil eta handiko oso gutxira egin zirelako, hau fresko bat da, paduan dagoena, eta beste hau eskuizkribu batean bere lagun batek egindako, bere eskuz idatzitako eskuizkribu batean agertzen dena. Ez dakigu nork marraztu zuen, baina pentsatzekoa da, hurbileko norbait izango zela. Jende asko, jende gehienak uste izaten duenaren kontra, Petrarkak egin zuen, behintzat bere ustez, gauzarik garrantzitsuena edo ipagarriena, etzen izan mundu guztiak ezagutzen omen duen italierazko obra, esan zagun, baizik eta latinezkoa. Beraz, Petrarka zan latin idazle bat, bere garaian, hau garrantzitsua da, hau kontuan izatea, gero ulertu alizateko, gero ikusiko dugun karta, eta ulertu alizateko baita ere, horren barruan, mendiarekin lotuta dauden gauzak behar bezala ulertu alizateko. Hala, Petrarka zan, berez, latinez idazte zuen persona bat, oso persona garrantzitsua zen bere garaiko gizartearen barruan maila guztietan, hau da baita ere, garai hartako agintarien artean, ez bakarrik baita ere, ez bada esango nuke batez ere, bere garaiko agintarien artean oso gizon estimatua zen, erabili zuten analizateko gauza askotarako, gauza importante askotarako, eta beraz, imaginatu behar dugu, bere gizartean oso ondo kokatuta zegoen personala bezala. Eta funtzean latinez idazten zuena, bere eginkizunaren
No esateko motorretako bat zen, hain zuzen ere antzinateko latin ona berreskuratzea, bere garaian jende gehienak erabiltzen zuen latinaren kontra, no esateko. Eta hau ere kontuan izan beharko dugu, irakurri behar dugun gutuna irakurtzerakoan. Bueno, zer kontatzen digu Petrarca karta horretan, ustezko karta horretan? Bueno, ba, kontatzen digu hain zuzen ere, berak egiten duen, xeblebrekeri bat bezala egiten duen txango bat. Berak hor kontatzen digu nola bururatzen zaion, bueno, bere lurraldean dagoen mendi haundi batera igotzea. Bueno, ekarri ditut hemen, badakit oso argazki txarrak direla, baina bueno, pixka bat ideia bat izateko, ezagutzen ez duzuenak, ba, pixka bat jakiteko nolakoa den, hau da Mont Ventoux. Hor jarri dizuet azken fotokopian, laugarren orrialdean, hor daukazue mapa txiki bat, ez da, aurreko sesioetan ikusi dituguna bezain ikusgarria, baina bueno, horrek usten da gutxera non dagoen. Avignonetik oso gertu, Avignon, Carpentras dira hurbilen dauden hiriak. Eta mendia alduzu ikusi, men foto batzuk ekarri ditut, hau da agian bista tipikoenetako bat, ematen du elurtuta dagoela, baina ez da horrela, udan ateratako argazkiak dira guztiak, udan edo behintzat ez negoan edo ez dago elurtuta, horrela da. Menere ala ematen du, baina ez dago elurtuta harria da, horri guztien dan zuri hori. Bueno, mendi hau oso famatua da, Petrarcak berak esaten digu, oso mendi famatua dela, famatua izan da baita ere alpinismoaren historian, famatua da baita ere gaur egun iaia urtero espaldin bada askotan, Frantziako turrean desentetan horti pasatzen direlako, edo hor bukatzen delako etapa, hemen alduzu ikusi, adibidez, oso famatua da baita ere, ziklismoren barruan, bueno, 1970 pikoa nor gertatu zelako istripu handi bat, hor Tom Simpson karrerista hil egin zelako, hain zuzen ere Mont Ventoux-ra igotzen, eta han dago oraindik ere estela bat, ez da elurra, harria horrela da, hor dago estela bat gogorarazi zenola hiltzan hor Tom Simpson. Bueno, karta dago zuzendua Petrarcaren lagun bati zuzendua dago, lagun hori da Dionigi izeneko personai ezagun bat, existitu egintzena, hori da nabarmendu nahi nuena, beraz, hori da daukagun testu ingurua, ez da. Zer kontatzen digu zehazki? Kontatzen digu, lehen da biziko esaldia hauxe da, hau da, karta horrela hasten da, esaten digu, gaur okurritu zait mendi ontara, hain nabarmena den, lurralde ontan, hain nabarmena den mendi ontara igotzea, eta hor esaten digu, ez da, bakarrik ikusteagatik, zer ikusten den mendi horren gailurretik. Honek gogorarazten digu, neurri baten behintzat lehen, uste dut Iñakik aipatzen zuela Maloriren hitz famatu horiek, ez da, zartarako igo Everestera, hor dagoelako, menere, hor dago mendi hau eta gogoan eukan igotzeko. Hau oso gauza berria da, ez dut uste horrelako adierazpen bat aurkitu alko dugunik Petrarca baino lehenagotik, gero itzuliko gara ontara, beste datu batzuekin batera, beste datu batzuekin lagunduta, baina garrantzitsua da
horrelako ideia bat izatea 14. mendeko pertsona batek. Zergatik, hontaz aparte, zergatik esaten du baita ere nahi izan duela mendi horretara igo? Bezperan, irakurri duelako Tito Livion, antzinateko erromazarreko idazle batengan, irakurri duelako Filipo, Mazedoniako erregea, ez da, Filipok gauza bera egin zuela Emo mendiarekin. Hau da, Emo mendira igozela, esaten zutelako mendi hartatik ikusten zirela aldi berean bi itsaso. Zera, esto Adriatikoa eta itsaso beltza. Emo, oso krespanago iturri zarretan Emo izenarekin izendatzen dute oro har Balkanak. Bueno, hortaz eztabaidatu izan da eta baina bueno, gutxieneko da. Kontua da Petrarkak irakurtzen duela antzinateko idazle batengan pertsonai batek burutapen hori izan duela eta horrek ba garrantzia duela berak antzeko erabaki bat, antzeko burutapen bat izateko. Ondoren dator, hirugarren zenbakiarekin markatu dizuet, zuek dituzuen fotokopietan, halako ekskursus luze xamar bat zerari buruz. Ia norekin alduen egin txango hori. Oso, hori ere, esango nuke, mendizaletasunaren historiaren ikuspuntutik behiratuta horrek ere baduela bere garrantzia. Hau da, buelta asko ematen dizkio kontu horri, norekin joan. Hau, iruditu zait, ez dakit, berritxuegia, beste ura, ez dakit, zer. Eta horrela egiten du errepaso luze xamar bat azkenean erabakitzeko bere anaiarekin egitea. Bere anaiak ere izango du hemen, ba, paper importante bat. Bueno, lehen da bizi, badoaz, Abinonetik Malozen deitzen den herrixka batera, oraindik ere, hori da Malozen, oraindik ere hortarako hain zuzen ere erabiltzen den herrixka bat, alegia base bezala nonbait Montventura igotzeko. Urrengo egunean, argitu baino lehenago, hasten dira igotzen, eta topatzen dute, hau da, pasarte bat niri asko zaidana, topatzen dute artzain bat. Gero ikusiko dugu, bueno, karta hau famatua baldin bada, dala batez ere, bueno, jende dexentek esan izan duelako, hemen ikusten dala, no esateko, modernitatearen lehendabiziko zantzuak. Eta hain zuzen ere, zantzu horietako batzuk edo garrantzitsuenak dira hain zuzen ere paisaiarekin eta mendizaletasunarekin zerikusi dutenak. Eta horietako bada hain zuzen ere, ba, mendi batera igotzeko gogoa bera. Bat ere, beharri gabe, esan ezagun, hau da, bat ere interes praktikori gabe. Kuriosoa da, hemen, hasieran, topatzen duten hartzai honek esatea, berak ere gauza bere egin zuela gaztetan, bera ere igozela mendi horren gailurrera gaztetan, eta saiatzen da Petrarka, bere anaia, eta berarekin doazen bi zerbitzariak, saiatzen da hartzai alegia. Konbentzitzen, bueno, ez dezaten alperrikako lan hori hartuz, berak egin zuenean, ez zuen hortik zerronik atera. Beraz, bueno, horrelako ekintza baten modernitateari buruz hitz egiten dugunean, ba, kontuan hartu beharko genuke, hartzaiura ere ba, aurreratu inzitzaiela, ez da Petrarka eta bere anaiari. Igotzen ari direla,
eta hori oso importantea da, alako batean ja nekatuta dagoenean Petrarca gelditu egiten da, eta hasten da saiatzen bide errazagoak bilatzen gailurrera igotzeko, bere anaia ez bezala. Bere anaia, zera da, frailea da, kartujoa konkretuan, frailea da, eta hemen bere anaia agertzen da simbolo bat bezala zerarena. Egin behar duela us, alegia, esto zalantza egin gabe hartu duen erabakia burutu nahi duenaren adibide bezala, berean aia legia. Kasu hontan, burutu nahi duen ekintza da mendira igotzea. Eta Petrarkak bere burua aurkezten du hain zuzen ere kontrako jarreraren adibide bezala. Hau da, beti dago saiatzen bide erresago bat bilatzen, hain zuzen ere zuzen gailurrera igotzeko lana ez hartzeko. Eta hau da lata hasten da zera egiten. Esto bere buruarekin meditazio bat egiten zera esan ez. Konparatuz igoera hori, ibilbide hori bere bizitza espiritualarekin. Zer behartzen da horre. Bueno. Eta orduan alegoria bat egiten du, batetik dago ibilbide hori, txango hori, mendira igotze hori, eta bestetik dago bere bere bizitza, esan ezagun, espirituala lehen esan detan bezala. Eta hori pentsatu ondoren, hori daukazue gutxi gora bera 7. zenbakia jarri dudan tokian. Eta berak esaten digu nola hori alegia, berdinketa hori, alegoria hori, egin ondoren nola horrek ematen dion indarra gailurrera iristeko. Gailurrera iristen denean, harrituta gelditzen da, aurrean duen paisaiarekin, hau ere modernitate zantzu nabarmena omen da, izango litzateke, gero itzuliko gara ontara. Horrelako jarrerarik ez dugulako ez behintzate gehiegi aurkitzen garai hau baino lehenago. Eta paisaiaren aurrean ere hasten da beste bigarren meditazio bat egiten beti ere konparatuta fisikoki egiten ari dena eta bere bizitza espiritualaren historia, bi elementu horiek konparatuta. Halako batean, nahi gabe bezala, bururatzen zaio gailurrean dagoela eta paisaiari begirari dela, ukurritzen zaio gainean daraman, soinean daraman, San Agustinen aitorkizunen liburu bat ateratzea, esaten du Codex Pugilaris bat, hau da, poltsikoko edizio bat, malagarren mendekoa, hain zuzen ere, Dionigi dalako horrek berak oparitu ziona momento batean, esaten digu, eta orduan egiten du antzinatean eta ardiaroan, eta orain ere, desentetan egiten den gauza bat, hau da, antzinateko eta itzatzen da, sortez, generalean, famatu denak behintzat izaten dira sortez, Bergiliana, Virgilioren liburorekin egiten den zera bat, baina indaiteke dauzen gauzarekin, ez da? Hor da, irekitzen du, liburu hori, zer bilatu gabe, hau da, irekitzen den tokitik irekita, eta behatza jartzen du behiratu gabe zera pergaminoan eta behatzak markatzen duen pasartea irakurtzen du. Eta pasarte hori
Bueno, hau da gutxora bera Petrarkak handik ikusiko zuena, ikusiko zuen paisaia, ez da, hau da goitik gailurretik ikusten dena, eta hau da topatzen duena. Hau da, jaungoikoa dut lekuko, eta baita ere antzegoena, da, ia bere anaia Gerardo, esto hauxe dela nire behatzak markatu zuen pasartea, ezta? Eta San Agustinena, ezta? San Agustin esaten du. Eta joaten dira gizonak mendigailurrak eta itsasoko olatu erraldoiak, ibaien ibilbide luzeak eta itsasoaren zabaltasuna eta izarren orbitak mirestera eta beren buruaz azten dira. Ezta? Ja, lehendik eginak zituen meditazio hoiei gehitzen zaie ba kontu hau dana nolabait esto zera karta horren klimax nonbait, ezta? Bueno, eta honek ja erabat zera, txundituta uzten du Petrarka eta jaisten daia, berak esaten digu, nola jaisten dan menditik, ba, hau besterik ez duela buruan, inorekin hitz egin gabe, eta itzultzen da Maloseneko zera, aterpe hortara, eta zerbitzariak afaria prestatzen dauden bitartean, ba, bera doa txoko, etxeko txoko batera ekarta hori daztera. Hori da, Petrarka kontatzen diguna, ez da? Bueno, karta hau bereziki famatua egintzen batez ere Burkhardt famatuak honen inguruan, ba, bueno, fin, ondorio batzuk atera zituenean eta kontatu zituenean bere liburu batean oso famatua izan zen eta neurri batean den liburu batean. Men jarri ditute, jarriko izkizuet argazki batzuk liburu honenak, bueno, desetetan gertatu izan zaidalako hau aipatzea eta jende asko ez ezagutu beharko luken jendeak ez ezagutzea, bueno, susmatzen dut honek ere zerbait esan nahi duela, baina oso liburu famatua izan da beti. Lehendabiziko edizioa da, 1860-koa gutxi gora bera, korrespanago, bai, justo 60-koa, jatorezkoa, alemanezkoa, eta bere ala egin ziren itzulpenak hizkuntza guztietara, eta argitaratu izan da milaka eta milaka ediziotan. Oso liburu famatua da. Bueno, liburu hontan Burkhardtek egiten du liburu hortan, nola esateko, bueno, liburu bat tituloratzen ikusten duzuen bezala, errenazimenduaren kultura, baina hor nolabait egiten du historiografiaren aldetik, ba, banaketa garrantzitsu bat gero jende asko zalantzan jarri duena, eta zalantzari gabe zalantzan jarri behar dena, baina urteetan indarrean egondana, eta bueno, onerako edo txarrerako, da onartzeko edo baztertzeko erreferentzia izan dena. Eta nola nahi ere oso eragin handia izan duena. Eta hor, Burkhardtek, hain zuzen ere, zera, izpide hartuta Humboldt Alexander, ez gurea, Alexander von Humboldtek bere Kosmos liburuan baita ere, honen gainean esaten zuena izpide hartuta, Kosmos dalako hortan, Kosmos liburua ere oso famatua izan zen engarai hartan, oso famatua, oso fine, irakurria. Eta hor esaten zuen, hain zuzen ere kontrakoa, Burkhardtek esaten duen kontrakoa, hau da, Petrarkaren, nahiko kuriosoa da, Petrarkaren karta hontan konkretuan eta oroar latinezko gauzetan, etzela ikusten paisaiarekiko zera berezirik, zera berririk, jarrera berririk edo ikuspegi berririk. Berriz, bere italierazko gauzetan, berriz, hor, ba, bueno, ba, egongo ziren hor, bere ustez, ba, beste, bueno, beste jarrera batzuk edo horlako zerbait, ez da? Eta hortan oinarrituta, Burkhardtek esaten du, bueno, ezin dela hori mantendu. Eta esaten du, karta hau dela, hain zuzen ere, modernitatearen, bueno,
zera bat, mugarri bat. Hain zuzen ere eta batez ere, paisaiarekiko, mendizaletasunarekiko erakusten duen jarreragatik, Petrarca kalegia. Hor nunbait deskubritu egiten delako paisaia. Ez nahi zortan sartuko, nik ez dakit hori benetan horrela esan daitekeen, benetan alako banak eta erabateko bat egin daitekeen horren inguruan, ala ez, hori da Burkhardtek esan zuena, eta zera, baieztapen horrek lehen esan dudan bezala, arrakasta ikaragarria izan du eta jarraitzen du izaten. Petrarcaren karta horretan beste gauza asko ere badaude. Ikusi dugu, alegoria bat dagoela, mendiaren, alde batetik, berdintzen dituena, mendiaren, mendira igotze hori eta bizitzaren alako perfekzio bidea, no esateko, eta batez ere hor, alegoria horren barruan, indar gehien edo paper handiena duena da, San Agustinekin egiten duen konparazioa. Detaile askotan ikusten da, eta modu nabarmen batean berak ere egiten duena. Lehen esan dut, kartaren klimaksa dela nunbait, sortez Agustinean horiek praktikatzen dituenean, eta berak ere espresuki aipatzen du kartan San Agustin ere gauza berbera gertatu zitzaiola. Hor badago pasarte bat oso famatua, agian famatuena, aitorkizunetan agertzen dena, San Agustinek kotatzen duena, jende zuetako askoak gogoratuko duzuena, dana San Agustin ere Petrarca bezala, edo behintzat Petrarca kala aurkeztu nahi du bere burua, zalantzan egontzan, urtetan, zalantzan alegia, ez to saiat, zen bere bizitza ustez okerra uzten hartzeko kristautasunaren bide jatorra eta bar, eta hori kontatzen digu behin da berriro bere aitorkizunetan, eta historia horren barruan badago momentu bat hori ere neurri batean horren klimaks izan daitekena, eta momentu hortan izan ere San Agustinek egiten duena da badoa, alako, meditazio bat egitera, piku baten pera, eta hor aitzen duela ume batek edo ume batzuek kantatuta zera bat, alako lelo moduko bat, tole lege, tole lege. Hau da, hartu eta irakurri, hartu eta irakurri. Eta berak esaten du nola, hasten dan pentsatzen, baute dagoen ume jolasen bat edo tiportako gauzaren bat itzoiek dituena edo horrela dene kantu bat edo jolas bat. Eta pentsatzen du, ez dagoela horrelakorik, eta orduan konturatzen da, berak ala kontatzen du, konturatzen da, itzoiek berari daudela zuzenduak. Eta orduan joaten da, han bertan zuen liburu hartzera eta liburu hori da, inzuzen ere, San Pabloren epistolak. Eta irekitzen du liburu hori, alako sortez paulina batzuk eginez, eta topatzen duen pasartea da, lehen ikusi dugun pasartearen antzeko beste pasarte bat, berak ere ulertzen duena, berari zuzenean zuzendua dagoela. Dana dago epistola honetan, oso ondo neurtuta paralelismo hauek nabarmenak izan daitezen irakurlearen zat. Zer da orduan hemendik ateratzen duguna da bukatuko dut jaz, epadakit oso denbora gutxi daukagula. Oso epistola literarioa dela. Ez da oso landut dagoela, erudizio asko dagoela hemen sartuta, lehen ez dut esan, baina hemen Petrarca aipatzen du ez bakarrik Tito Livio eta ez bakarrik San Agustin. Tito Livio ez zan edo zeinek eukizezaken zera bat, San Agustin gehiago, baina aipatzen du baita ere Pomponio Mela, neurri handi batean Petrarcak berak deskubritutako edo zabaldutako egile bat zena, eta beste tiportako beste zenbait liburu, edo idazle. Está
Beraz, bueno, hori nola edo ala lotu beharko genuke lehen paisaiari buruz eta mendizaletasunari buruz egin ditugun bueno, komentarioekin. Hontaz gain, dator gero filologia, bueno, pixka bat, fin, geneukan ilusioa zapustera. Ze badator filologia eta esaten digo, bueno, karta hau, Petrarkak modu espresu batean aurkezten duena zera bezala, hau da, bueno, momentuan idatzitako gauza bat bezala, hor esaten zaigu, karta hori idazten duenean Petrarkako 33 urte dituela, 33 urte, eta horrelako beste datu batzuk ematen dizkigu, espresamente ematen dizkigu, orduan filologia datorza dugu, ez hori imposible da. Imposible da karta hori urte hortakoa izatea, imposible da karta hori Dionigi delako horri zuzendua izatea, ze Dionigi 1342 urtean, hiltzen, eta karta hau ezin da izan 1343 baino lehenagokoa. Bueno, badaude beste elemento asko, esateko filologikoagoak, bermatzen dutenak, datazio berri hori, ez berria bazik, eta datazio hori bat ez datorrena, Petrarkak berak ematen digun, edo erakutsi nahi digun datazioarekin, ez da? Orduan, zer gertatzen da? Karta hortan dana gezurra da? Dana da berak asmatutako gauzaz, baita ere Mont Ventoux-ko kontu hau, gezurra da Mont Ventoux-ra igozela, eta gezurra da paisaiarekiko ikuspegi berri horren kontua, gezurra da Burjartek hain zuzen ere modernitatearen froga bezala edo santzu bezala jarri zuena. Bueno, ez nahita ez. Egia da, uka ezina da, karta hori geroagokoa dela, uka ezina da, ezinezkoa dela, karta hori, esto, fin, herri bateko, aterpe bateko, txoko batean idatzitako gauza bat dela, ezinezkoa da, baina, bueno, agian, detaile horiek gutxinekoak dira guri hemen interesatzen zaigunerako. Ze karta berriz irakurtzen baldin badugu, datu berri hauek kontuan izan da, konturatuko gara mendizaletasunaren historiaren ikuspegitik ikusita ere, badaudela gauza asko egia izan behar dutenak nahita ez. Adibidez, egia izan behar dutenak eta bai benetan erakusten dutenak mendizaletasunarekiko edo paisaiarekiko edo mendiekiko jarrera berri bat erakusten dutenak. Adibidez, aurkeztea mendia edo mendizaletasun, mendia, barkatu, zera bat bezala, hau da, toki bat bereziki aproposa dena, ba bueno, meditatzeko edo pentsatzeko edo bat bere buruarekin hitz egiteko edo pentsatzeko. Hori ez dut esango, hau denik lehendabiziko aldia, alegia Petrarka denik lehendabizikoa historia osoan zehar, hau egiten duena edo kontua horrela aurkezten duena, ez dakit, baina egia da, asko kostatuko zaigula hain modu garbi batean ikustea horrelako jarrera bat Petrarka baino lehenago. Ezin da gezurra izan, adibidez, mendira igotzeko, alegia, aukeratu nahi duenean lagun bat mendira igotzeko horren inguruan egiten dituen zerak, esto, esaten dituen gauzak, ez da, eta esango nuke hau mendizale batek berehala ikusiko lukela, hori ezin da gezurra izan, hori ezin da asmatutakoa izan. Edo bere burua zera, esto aurkezten duenean, ba mendi, esto barkatu, bide erresago batzuen bila, mendira igotzen ari dela, hori dana ezin da gezurra izan.
Eta, bueno, funtzean, ni honekin geldituko nintzateke, ez da, hau da, bueno, karta honek baditu, hor, bueno, zera implikazio asko, komplikazio asko, ez da gauza erres bat interpretatzeko, ulertzeko bere testu inguruan, baina, bueno, esan dut, filologiatik kanpo gelditzen dana, eta gezurra izan ezin dana, da, mendiaren irudi hori. Mendia alegoria bezala, bai, hori aurkituko dugu historian zehar nahian aldiz. Baina mendia pentsatzeko, meditatzeko tokia propos bat bezala, bere buruarekin egian hobeto sentitzeko tokia propos bat bezala, hori kostatuko zaigu aurkitzea, eta hori da ikuspegi ontatik behiratuta Petrarkaren testu honek erakusten digun agian gauzarik argiena eta bueno, beti ere ikuspuntu ontatik behiratuta importantena. Eskarek asko.